etxean, zazpine barre baginen, Lomutiko eta 3 neska. Ni zaharrena nintzen, eta gazteena Goio. Gure artean, etxean, harreman handirik ez gendun izan, zen ni Goiok eukiko zituen 8 urte, eta nik etxetik alde eginda nengoen apaiz bezalakoen da. Orduen gure artean hartu mon handirik ez. Goiotza zer esan, ni gogoratzen txikien esan bera, aukiko zituen orduen 67an nik alde egin nuen iparraldera. Igez egin nuen, bai. Eta Goio zituen, nik uste dut 8 urte, 8-9 urte. Eta gau, nik ez dakiz nola barneratuko zuen hori. Ez gendun inoiz hitz egin horretzaz. 2 urte berandu hau, gertatu zen, nere anaia Kepa, ni gero zetozen 2 aizpa bikotxak, eta gero Kepa. Eta Kepa, 70an, uste du zala, kartzelatu zuten. Hori nik uste dut markatuko zuen Goio. Nola ulertu, zer gertatzen da hemen. Eta fetxa horren inguruan, urtebete barruan, nik goratzen az, Laubiderre holan guarda zibilek etxetik pasatu ziren. Eta hori nire amarentzat apur bat nerviosa jartzen zituen. Bakarrik egoteak abaz, biturgarria beretzat. Gero, gertatu zen, nik lehenengoko susmoa Goiotzaz, ni nengoen Gernikan lanean. Orduko apur bat apaiz izateari utzi nion, ez ofizialki ez nire bizitzan, eta Gernikan lanean nengoen koloniales banatzen. Eta gogoratzen az, arratzalde baten agertu zen Bego Sopelana. Eta Bego Sopelana, esan zidan, bera, beste 2 jesuitakin, jueten zala usora eta gazteekin alkartzen zirela. Eta Goiok eta esaten ziren, ja bien los cuervos, jesuitak gaitik. Eta pinu artean, pinurian, bertan alkartzen ziren eta diskusioa dute bestea. Eta Bego Sopelana etorri zen apurat urduri, ezekiela desbordatzen zituela, gaztea jartzen zituen arazoak, eta horregaitik etorri zen Gernika. Eta esplikatu zuena zen, Goiok azkenengoko bileran planteatu zula, orain denbora bat zala, behin etorri zala tipo lanik ez zuena, eta gero haurek ematen ziotela noizbenka zerbait jaten eta dute bestea. Eta gaur txatarreri bat duela. Bueno, eta zetara ator hori. Eta orduen esan zuela, nire anaia lana egiten zuen tokian, beste bat deteni dute egon zan, pare bat hilabete edo 3, Manolo. Eta Manolo zuen ama alarguna, eta aizpa bat, bastagin nola esan, minusbalido esaten da beste izba dago orain, baina minusbalida. Eta orduen esan zuten, gu pentsatzen dugu horri lagundu. Bien, ondo dago, bale. Gu pentsatu dugu txatarreri horrela joen, txatarra ostu. Ez dago txarto, ez? Orduen, haure gelditu zirela, ezekitela zerrezan. Hain gaztean hori egin. Ez dago txarto, galdetu zula berriz. Eta, haurek izilik. Orduen guk astoa lotuta daukagu, txatarrezea joen, eta hori ostutzeko.
Claro. Eta hori zan, Bego sopelana bizi zuen problema gazte hauekin, Goio haurenetariko bat. Nidakit Maristetara juten zan, eta, ez da, berandu izango da, baina kontatu zidaten, holan, klasean irakasleak galderan bat eginez, edo oiro bestea, eskua jasotzen zuela askotan, berak, eta orduen aprobetxatu erantzunantzerako bat eman galdera, eta gero beste zeo zer sartu. Mitin antzerako bat eginez, eta apur bat, bueno. Keparena pasatu eta gero, gertatu zen ere, Mikel Keparen urrengoko anaia, lanean zebilen eta 127 Seat bat zeukan txikia. Eta goiz baten estanda egin zuen eta bomba bategaz apurtu zuten. Hori be, nik uste dut kontabilizatuko zuela Goiok, nolabait. Gero, ni joeten itzen noizbeinka, aita jubilatuta eta bizita bat egiten. Eta eramaten nuen itun orduen Durangora, horrien bat, zona minera zer gertatzen zan, aldikara aretan, ez? Eta aita beti esaten zuen, inoiz zidan ukatu ezer egitea, galazo, ez egin, ez esaten zuen beti izbat, kontuz, eta hori. Eta Goio gaz gogoratzen naizena zan, gure artean egoten ginenean, eta Kepa be bai, bere kritika beti zan, mucho hablar, pero no hacéis nada. Eta hor gelditzen zan beti, no hacéis nada. Gertatu zan ere, herriko jaia ziren, Durangon. Eta aldikara aretan, fedainak eta egiten zuten euren reivindikazioak eskatu eta presionatzeko sekuestroak abioiak eta dute bestea. Eta honek, Mataderoa zen apurra eta oso mobitua, arazoekin parte hartu, eta bai, jente apurra nagusiagoa zegoen, gaztea jarraitu, eta dute bestea. Eta gogoratzen naiz, nik ikusi nuelako, Durangoko jaietan karroza manifestazio bat egin zen, karroza desberdinekin. Eta haurek fedaien jatzitea eta albio bat egin zuten eta abioien inguruan auzoko mutikoak. Eta esan zuten, nosotros luchamos por nuestro pueblo, vosotros qué? Eskurdiki pasatu ondoren, bigarren pasoa egin behar zuten eta esan pasatu. Guarda zibile deteni dute.